Senideok, aitor ditzan, mobiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruke jauna. Egin dezagun motoruz. Jauna, engrazia, martiri eta Virginia, zuk jarri diguzu. Eredu bezala, egizu bere ereduak eman dezaigula indarra, beti zure jarraitzaile izan gaitezen. Jesu Kristo jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Santiago apostoluaren epistolatik. Ene senideok, gogora itzazue lehen egun hauek. Argia hartu berri hartan, ukaldi burruka handiaz izan baitzerten. Alde batetik guztion aurrean jasankari eta atsekabez beterik zeudeten. Eta bestetik egoera berean aurkitzen zirenen lagun eginik. Izan ere, giltzapetuekin nekelagun izan zineten. Eta zuen ondasunen lapurreta pozez hartu zenuten. Aberastasun hobea eta iraunkorra zenutela jakinik. Ez galdu beraz zuen uste ona. Berekin baitu sari bikaina. Iraupena behar duzuen. Jainkoaren nahiak betetzeko eta promesak eskuratzeko. Jaunak esana. Kristu da Kristo. Alleluia.
nahi duenak jarrai bezait, eta nire izen tokian han izango da nire zerbitzaria ere. Nire zerbitzaria egiten dena, goratu egingo du nire aitak, jaunak esanak. Eskerrak zuri, jauna. Aurtengoan ere, Santana engrazia ospatzen ari gara, hemengo guntziko ermiki honetan. Txirindi piskategin baino, gara dintzako oso normala. Eta, batez ere, gogoan hartzen dugu gure aurrekoek, hemengo lehenko guntziarrek, ermiki hau egin nahi izan zutela. Ermikiek adierazten digute fedea. Egin zutenek halako fedea zuten. Eta aldi berean santuen bitartekaritzaren garantzia. Hau da, guk beti jangoikoari ezatzen diogu. Beti jangoikoari eskatzen diogu. Baina jainkoak nahi izan du halako bitartekari batzuk izan ditzagula. Jakina, importantena du gabe amamistia dugu. Baina beste santuak ere hor ditugu. Alde batetik, gure zaindari bezala hartzen ditugu, beste alde batetik ere bitartekari bezala, eredu bezala hartzen ditugu, ez dena imitatu beharra dagoelako, baizik eta haien ereduak guri ere indarra transmititzen dugulako. Eta gaurkoan, Santa Engrazia ari gara osoatzen, hemen egin zuten ermitak eder eta handi honetan. Santa Engrazia erromatarren garaiko martiri oitako badegu. Kristautasunaren hasierako lehenengo 3 mendeetan halako persekuzio gogorrak burutu zituen Erromako inperioak. Etzan erabateko persekuzioa, baino halako persekuzio bortitzak egon ziren tarte horretan. Pentsatu behar dugu, aurreneko eta santu guztik martiri hil zituztela. Pedro bezala, bigarren ezagutzen Lino, eta martiri hil zuten, hirugarrena Kleto, eta martiri hil zuten, laugarrena Clemente, eta martiri hil zuten. Hau da, garaiatako kristauen egoera konplikatua zen. Halako persekuzio gogorrak izaten zituzten, eta ez zegoen justiziarik haientzako. Horregatik, meritu handia zuen kristau izatea. Baina haientzako fedea altxor handiagoa zen. Naiz eta mundu ontako ondasunak kendu. Naiz eta mundu ontan injustiziak jasan. Naiz eta bizian galdu haiek eusten zioten fedeari. Danak ez batzuk normalan bezala, ikaratu egiten ziren, eta baino beste asko eutsi zioten, eta horren horietako batzuk santu bezala hartzen ditugu. Engrazia tradizioan dioenez, Zesar Augusta, hau da gaur egungo Zaragoza inguru hortakoa zen. Batzuk ere esaten zuen Paragakoa, Portugalekoa, baino betire martiritza ematen dut zonalde hortak horren gertatu zela. Zesar Augusta, Zaragoza inguru hartan. Eta hain zuzen ere, bertako gobernadoreak kristauak garbitu zituen. Eta halako trampa bat burutu zuen. Esan ziren, hemendik alde egiten duten kristau guztien bizitza errespetatuko da. Hemen gelditzen diranak denak hilko ditugu. Eta jende asko erabaki zuen alde egitea, baina bidean zekoa zela hil egin zituzten horiek denak. Trampa bat izan zen. Gezurra esan zuen, zeak denak hiltzeko, zenbat eta gehiago, harik eta gehiago hiltzeko. Engrazia famili noble batekoa zen. Eta engrazia joan zen arpelien esatzen zuen, bere familietatik, bere famili ezaguna zen, ondea, aberatsak, eta errespetatuko zuen. Hasieran hasi zen, garaiatako gobernadore hori, nolabait ere, bera egalitu nahien, baina engraziak gauzek argi esan zizkion, eta bera ere heriotzera kondenatu zuen. Eta engrazia den esaten ezake ezaugarri berezi izan zen, oso modu gogorrean torturatua izan zen. Tortura oso gogorrak jasan behar izan zituela. Hor, zaldi bat, bi zaldiren isatsei lotu, eta ibili zuten biluzik
horregatik askotan, beran moduetan irudikatzen da. Santa Lucia agertzen den bezala platertxo baten eginak dituela, edo Santa Adela platertxo baten buruan dutela, Santa Egrazia normalen hiltze batekin, hiltze bat hola buruan jarrita edo eskutan hiltze bat dutela agertzen da normalen. Baina ez zuten kolpetik, baizik eta utzi zuten sufritzen hilarte. Oso, esan genezake, heriotza gogorra izan dituen, ikaragarri sufrituz. Baina berak eutsi zion ala ere fedeari. Esan genezake, kasu horietan, tortura eta egiten zizkieten kasutan, helburua izaten zen pertsona hura ikaratu eta fedeari uko egin zezaiola. Baina engraziak, jainkoaren graziaz, eutsi zion azkenean. Horregatik, guretzakoa, Santa handi bat, ejemplu eder bat, guk ez dakago alako persekuziori, zuen ezko libertadea dugu etortzeko, akaso ez dira garainik, esan genezake ez dago moda, ez da beste garaiak bezin jarrisa, baina ez dakago alako zaitasun. Horregatik, olako ejempluek indarrak behar dute. Edo zen modutan, edo zen garaitan daudela ere, asko izan, gutxi izan, eusteko fedeari. Martiriek eutsi zioten azkenean oso momentu txarretan, oso momentu zailetan. Eta guk eskatzen diegu haiek gure fedea sendorik bezaietela. Haien ereduak, haien bitartekaritzak eman dezaigula indar hori. Guk ere estimatu bezagun, altxor handi bat bezala, Jesusen fedea, eta jainkoaren laguntzaz, jainkoaren graziaz, guk ere eutsi bezaietela. Jangoiko guztia du betieleko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure izan. Beronen bidez egin dituzu diren guztiak. Bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Virginen egikainoa. Berak zure nahiak betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusi agertu zen piztueran. Horregatik, aileru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza gorestu ditugu modu honetan kantari. Kanta
Afaldo berdin kaliza, nik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei nazien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire ogoraren kaliza da, itun garri eta betikoaren odola, zuentzat eta sorentzat pekatuak markatzeko isuriko dena. Egizue hau nire hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta zuzera jauna, zure zetorri arte, ablegu berri honan. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskoitzen bizkizu guzturi eskerrak emanez. Aldarean, zure zerbitzari onartu gaituztu dago. Eta aparik eskatzen duzugu, Kristoren gorputz odolak atzerdikunok Espiritu Santuak aheten baitzara. Gogoan zartzauna mundu ontatik, zure gana deitu. Zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazun aitasun osora korantzizko gure itasantuarekin. Florentzio gure hartzaiarekin eta izenzon guztiekin batean. Gogoan zartzauna biztek bitxarapenean baldiren gure sabiteak eta egitako guztiak hartzazu zure ortegiaren argitan. Eta gaurkoan, bereziki, kontutan hartuko ditugu, Jose, Paulina, Miguel Jose, Josepa, Miguel, Juana, Loncho, Martín, Jose Oaetxea, guten sagasti beltza, familiko difuntuak, beste familia baten intenzioa, Grazia Mazol, eta gure hitako guztiak aritzazun zure horregiaren argitan. Erromerizak izkinguaren, guztio, betiko bizitzen ikun dezagon, jangoikoaren, Ama Maria Goatxoarekin. San Jose bere senarrekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan, zure adiskide izatiren santuekin, haiekin batean gore zentzagun Jesu Kristo zure sermiaren bidatez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guzti dut horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santua izan berik zure
bezala, eman jozu Elizaren bakea, eman batasuna. Errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna, bakea, beti zuekin. Eta zure espeziarekin barekin. Jagoikoaren dira, zuk ez dugun pekatua, eta hori jauna. Jagoikoaren dira, zuk ez dugun pekatua, eta hori jauna. Jagoikoaren dira, zuk ez dugun pekatua, eman zure bakea. Una hemen jagoikoaren dira, mutuko pekatua kentzen, buena zoriotsuak jaunaren maila ditua. Jauna, ez zure sortzeko, baina esatzen bat eta zutatuko naiz. Jesus, maite. Egin dezagun ondorio. Jauna, zure gorputz odolez janariturik arren eskatzen dizugu, zure indarra eman ezen duzula, Santa Graziaren egunetan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin, Eta zure espirituarekin. Behinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte, jaunaren bakean. Euskara jaunkoikoa. Bera, zertzaten, hortik da,